Zizur nagusian ere bat egin dugu Euskaraldiarekin. Hau da gure hamaikakoa. Euskaraldian espero dudana da nire inguruko euskaldunekin euskara gehiago erabiltzea eta baita belarri prest direnekin espazio hori sortzea eta gure artean ere zergatik ez hitz solteak edo esaldiak euskaraz egitea. Cuando me propusieron formar parte de esta nueva experiencia de Euskaraldia no dudé ni un segundo. Me parece una iniciativa maravillosa para fomentar el euskera y que llegue a la gente que como yo todavía no nos atrevemos o nos falta dar ese pequeño pasito, pero que lo vivimos cada día, día a día. Nire hizkuntza ohiturak aldatu nahi ditut, izan ere batzuetan euskaraz hasten naiz hitz egiten, baina erdarara aldatzeko ohitura daukat eta hori da aldatu nahiko nukeena. Euskara erabiltzen dut segun eta zenolako pertsonekin. Eta nire erronka da ea saiatzen naizen ahalik eta jende gehienarekin euskaraz aritzen. Zizurren asko gara euskaraz dakigunak, baina gero eguneroko erabileran hori ez da ikusten, ez da islatzen. Eta orduan, uste dut Euskaraldia aukera aparta dela, gogoeta egiteko, erabileraren inguruan gogoeta egiteko eta nolabait euskararen aldeko hautua egiteko, euskara hautatzeko eguneroko erabilera horretan. Nire erronka pertsonala egun hauetan izango da nire lagunekin egunerokoan euskaraz egitea zehazkenean guztiok badakigu euskaraz, guztiok praktikatu behar dugu, ze galtzen ari dugu ohitura hori eta nik uste garrantzitsua dela egunerokoan erabiltzea. Euskararen presentzia areagotzea eta gure bizitza euskaraz egin ahal izatea ez izatea ametxo bat, baizik eta errealitate bat, ez? Espero dut behintzat Euskaraldia Zizurren nolabait jendea motibatzea, ez? Eta euskararekiko duen harremana geroz eta gehiago estutzea. Azken batean alde batera uzten dute Zizurren euskara, gaztelania izaten ohi da Zizurren nabarmentzen den hizkuntza nagusia, orduan euskara nolabait nabarmentzen nahi dut. Mi mayor expectativa sería poder volver a expresarme en euskera como lo hacía de pequeña, porque es verdad que soy capaz de entender todo, pero me cuesta mucho expresarme porque yo he aprendido catalán, inglés, entonces claro, mi segunda lengua ahora me sale el inglés, pero siempre ha sido el euskera. Y me gustaría conectar con ello. Aurreko urteetan izandako parte hartzea areagotzea izango litzateke eta baita ere onarpena geroz eta gehiago izatea. Nien naiz hemengoa eta 4 urteko eta hemen jaio den alabarekin euskaraz hitz egiten dudanean, hizkuntza ez dut propioa sentitzen. Iruzurti bat bezala sentitzen naiz. Orduan, Euskaraldi hau oso erronka berezi bat da niretzat, euskara barneratzeko eta niretzako sentitzeko. Euskaraldia ariketa kolektiboa da eta horregatik uste dutela garrantzitsua ez bakarrik gure hizkuntza ohiturak aldatzea, baizik eta gure herrietan dauden euskara talde desberdinetan parte hartzea eta hoietan urtean zehar ere egotea. Institutua bukatu nuenetik euskara alde batera utzi dudala, orduan probestu nahi dut euskaraz berriz ere hitz egitea nire lagunekin, familiakoekin eta bar, eta egunerokoan erabiltzea. Mi reto personal sería el expresarme otra vez en euskera y poder probablemente ser un ejemplo de una persona que lleva mucho tiempo sola en euskera y poder volver a hacerlo, que nunca es tarde para retomar un idioma. Duela urte asko nire gurasoek oparirik onen egin zidaten de ereduko ikaslea izan nintzelako eta beraiei esker euskara nire barne du. Gutako bakoitzak hizkuntza asko izan ditzake, baina euskarak gu bakarrik gaitu. Eta orduan euskarak gure beharra du. Beraz, has gaitezen gehiago erabiltzen euskara. Belarri prest, aho bizi, eman izena martxotik aurrera.